hasi nintzen lehen hezkuntzako bosgarren mailan ikastolan bertsolaritza ematen dugu, zuke gozatzen zuek ere ematen zenutela. Eta eskaini ziguten aukera eskolaz kanpo ere bertso eskolan hasteko, eta horra hasi nintzen, egia hasi nintzela klasiko jende hor bastante lekuz kanpo sentitzen zen jendearekin, gero joan zen hor ja jendea desapuntatzen, eta gelditu ginen benetan interesatzen zitzaigunei bapateko tasun edo disiplina hau, eta ordundik segitut. Gurean ikuste gehien hona esperientzia nahiko antzekoa dela, eta guztik zer ikusia du eremu ez formalarekin, hau da, como guk instituto garaian, hirugarren edo laugarren DBH garai horretan, arratsaldetan ez genuen gauza handirik egiteko, eta elkartzen ginen hor dena delako tokian, hasiera batean eskoletako patioetan edo parkeetan beti bezala, eta gero lonjetan, eta hor ez dekin nola hasi zen guztia, nik uste rapa entzuten hasi zirela batzuk, eta ez aspertzeko jarduera bezala, pasak ipini eta azten ginela, hasi eran tontakeri hutsak esaten, eta gainera nahita ziurrenik tontakeriak esaten gure kuadrian gertatzen zenari buruz, edo ea zeinek zuen lonja garbitzeko txanda, eta horren inguruan pues, elkarren arteko bazile moduan, eta horrekin hasi ginen improvisatzen. Euskeraz? Ez dakit euskeraz egiten genuen. Nik egin nituen lehenengoa gaztelaniaz izan ziren, eta jende guztiak gaztelaniaz egiten zituen. Nik uste noizbenka saiatzen ginela, eta gerora ja apur bat konstiente gau izan da zertarako balio zuen, edo zer aukera ikusten nituen freestylean, orduan hasi nintzela benetan euskeraz egiten. Zuek hasi zineten improvisatzen edo idatzizkotan. Osa, guai ez hasi ginen tipo, idatzize zuntzarautuan, egia horrein ematen zaiola zuntzarautuan ere bateko zutasunari garrantzi handiago, baina guazio ginen idatziz. Gure hasieran zen guztiz bat batekoa, hori zen faregarriena, gainera grabatzen genituen, eta gero bidaltzen ziren WhatsApp taldetik. Orduan, egunen batean, bueno, espero dut inorki zaurkitzea basakeri horiek. Baina gero bai hasi ginela, erdi bat bateko tasun erdi idazten, bozerola txandaka telefonoa pasatzen batea besteari, batek jarraitu behar zituen beste esaldiak edo alako joku tontoak egiten, eta derrepente genuen idatzita abesti bat edo dena delakoa. Eta horrela zijoan. Guk bai, entrenatzen dugula hori, gaiak jarriz, normalean saio batean jarrielko lizkiguketen gaiak jarriz, eta horri erantzunez edo ez. Egia nik idatzizkoa adibidez, ez du dala asko egiten, lehiaketaren batera aurkeztu izan naiz, baina esango nuke gehien bat pereza eta auto exigentzia gatik bapateko tasuna dela errezagoa, edo nire egiten zaila errezagoa, zentzu baten de bota duzu eta hor geratu da, ez dioizkiozu hamar buelta eman behar bota duzun horri, ez daukazulako aukerarik, azteko. Orokorrean freestylean aritzen garen gehienok idazten dugu ere bai, eta bakoitzak dauka bere proiektua, banak edo taldeka, orduan guapo goten da ere hor elkartu, bakoitzak botatza bere letrak, revisatzen ditugu nola bait. Eta gero elkartzen garen nahi zuekin, pues, bertxotan ere saiatzen gara, nahiko nefasto izan hori den arren. Gero egian ikustot ere orain, ez bai hezkuntza arautuan, eta bai orokorrean bertsolaritza, osea, ikusten denez rapa interesgarriago egiten zaiela nerabei, edo inkluso aurrei, askotan jotzen dela bertsoa erakutsi beharrean raparen bidez erakartzera umeak eta gero hortik bideratzera bertsoa. Ez dakit ere ze puntuta arte izan daitekin hori modu egokiena edo zergatik ez zaien bertsoa erakargarria iruditzen, ez? Nuni bai uste iruditu dakiekela erakargarria perfectamente. Baina egia da nik ere askotan jo izan dudala gehiago, ba, rapetik daukaten interesetatik bultzatuta bertsoak erakustera. Nik uste eman dela raparen eta kalean freestyleatzearen gorakada nabari bat, agian orain ez dago lain goia, baina duela bost urte, bueno, bost, lau urte, nahiko nabaria zen gero eta ohikoagoa zela gazteak elkartzea, hasteko besterik gabe freestyleak botatzeko, hori bihurtzen da, bataietan edo lehiaketa formatuan, eta gero batzuk ematen dute aurrera pausua hori formalizatzen saiatzen, izen bat jartzen zaio lehiaketari, jartzen dira, bueno, erosten duzu zure parte hartzea, sariak daude, hasten dira grabatzen, eta hori bai, orokortu dela guztiz, ego Amerikan eta Espainiar Estatuan gutxienez, izugarri. Eta horrek, eukidu erantzun guztiz merkatelizatua, da horren aplikazio guztiz merkantila, Red Bullaren bitartez, edo ondoren FMS ligarena, eta hori bihurtu da, barne zirkuito bat mugitzen duena sekulako jendetza, sekulako dirutza, eta demostratu duena berriz ere, merkantzia formak edozein gauza artistikoren aurka egiten duela zuzenean bihurtu delako, etengabeko bat bateko tasunaren izenean, errepikakortasun amaigabea, klitxeak, tontekeriak eta
bueno, hori da nire iritzia eta jende asko konpartitzen duena. Ikusi besterik ez da behar, zelako tontokeriak esaten abitzen diren hor, edo uskeria eta banalizazioa eta guztia da baloratu dait, parametro batzuen baitan baloratu daiteke nori esatera jutea, eta ez benetan divertigarriena izan daitekena, dela uste apur bat buruari juten nahi duen tokitik, edo hori da divertigarriena. Nik zarantzak epitza ditute bertsoa noiztabien igotzen, noiztabien jeisten inguruan. Egia da ikustetu dela geroz eta gaztetxo gehiago motibatuta. Egia da lehiak ere jokatzen duela hor paper garrantzitsu bat eta hori aztertu beharko litzatekela ere bai. Baina bai, ikusten duela, ari dela igotzen, baina era nahiko formalean ere. Eta juergan gabiltzanok ari ezbertxotan, beti garela berdinok, garela laukatu, osea. Eta bai iruditzen zaidala, gorakada bat ematen ari dela, baina iruditzen zait sortzen da ditzala plaza ezberdinak, jende ezberdina batzen dutenak, eta benetan zeinen bila joan behar garen erabakitza iruditzen zait nahiko zai, ez? Edo sortzea hor benetan gure ideiak guztiz plazaratu halko ditugun plaza bat, ez zaitain erreza iruditzen. Osea, azken finean, gure jardunean dagoelako jartzaile bat izango dela mugatzen duena gure zer esana edo azkenean hortik ere ezin garelako nahi beste irten. Orduan gai jartzailearen lana iruditzen zait guztiz garrantzitsua, askotan esaten delako bertsolariak nahi duena esan dezakela edo gala askatasuna hori izateko, baino gai jartzaile batek gaiaren bidez mugatzen zait. Orduan gai jartzailearen interesetatik abiatzen da guk esaten duguna. Aipatu duzuna hori mugak jartzearena, niri oso gai garrantzitsua iruditzen zait, uste dudalako askotan gehiegi baloratzen dela edo uste dela askatasun hori freestylerrak duena edo agian bertsolariak ere ematen zaiola balio handiegia, eta benetan ez dela kontuan hartzen, nolabait formalki rapean gutxienez askea zaren arren, hau da, ez duzu mugarik, esan dezakezu edozer, benetan ez badago arrazoimen momentu bat lehenago edo alako arrazoimen kritiko bat guztiz mugatu baduzu zer pentsatu dezakezun, zer esan dezakezun, eta orduan muga formalik ez dagoen arren ez bada ezartzen gure buruari, hori delako benetan askatasuna, no? Norberak gure buruari ukitzea gaitasuna inposatzeko benetan nahi duen hori. Ez badago momentu hori, ustezko askatasun hori freestyla da, askatasun formal hutsa amaitzen duzuna errepikatzen emanda dagoena ja, eta horrela ikusten dira raperoak esaten demora guztien gauza berdina, edo besterik gabe gizartean gaur egun dagoen horren erreprodukzio orala bihurtzen da. Hor gero egia zaila izango litzatekeela determinatzea zer den, eta bertsolaritzan askotan sortu izan du eztabaida esaten den horrek balio hartzen badu zeri emango zaion garrantzia eta zeri ez. Oda, errezagoa da baloratzea nola esan duen, zer rimarabili dituen, hankaluzea egin duen edo ez, zer esaten den baloratzea baino. Bai rapean, bai bertxoan, garrantzitsua dela prestakuntza bat eukitzea eta ez, ja badakit bertxotan, orduan ja ez dut bertxo eskola gehiago egin behar, orduan ja ez dut gehiago entrenatu behar, ez dut landu behar zer esango dudan, badakit alako bertxotan eta bertxolaria naizen ez deituko diate. Osa nik uste, dela garrantzitsua etengabeko lanketa bai, bat, bai teknikarena, ze uste dut teknikak ere baduela garrantzia, eta bai ideiena, etengabe joan bertzelako berritzen, bestela demora guztia berdina esaten, aritzen magara bat esaten zenuena, ez? Aspergarri bihurtuko da. Nik ez dakizuruk nola bizi duzu nahi, niri bai gertatu zaidala, bueno, eta gertatzen zaidala etengabe, deitzen diatela saio askotarako, bueno, naizelako arabarra, naizelako neska eta naizelako gaztea. Orduan, da nahiko pertsona erraza ditzeko saio batera eta saioari emateko forma, ez? Baldin baude bi gizon nagusi, neska gipuzkoar bat, eta ni ja, komodin guztiak betetzen dituan ez, ja, libratzen naiz. Orduan, alde batetik egia da horrek plazak eman dizkiala eta eskertzen duela kantatu ezakedalako, baina egia da beste aldetik ere sentitzen duzula ez dizutela egiten zuzarelako, deitza izutela, betetzen ari zarelako komodin hori. Ba, ni garabarra izateagatik ez dut uste asko nabaritzen denik, ez dago lako jende asko ere euskara rapeatzen. Orduan ez da Gipuzkoar guztiek rape egiten dutela eta gero bat ezuguta gara raroak. Baina bai, galdera nahiko klasikoa da, Gasteizen eta euskeraz, eh? Bueno, ez bai. Baina, Gasteizen eta euskeraz, eh? Joder.